Haupa, Xabier Legarreta nahi, lagurtetan okin nozui alkate eta esek posa emon badoz neure bizizen aurrek esan da, neure herriko alkatizati. Elekzinuek ganindakuz, eta hemen gatoz barriro be, geure alderdiko taldie, lanerako gogoz beteta eta Bermiorako proiektu bategaz. Bermioko variantie da Sollubeko tunelak badatozkuz. Oneri esker, Bilbo eta aeroportue pauso baten parako jaskuz. Bai horretarako, preparen gara. Bederatxiren aparkamentu barri sortukuz. Geure herriko produktu turistikue garatu eta oferta bidu. Bertan parte hartuten daben agente guztizen implikaziougaz. Kalidadezko zerbitzuk eskaini biduz. Bertoko enpresan eta etorle izen enpresa barrizen aldeko apostu gogorra egingo. Bermiotar gaztiok Bermion gudu lan egin eta bizi. Horretarako Aldezarrien errentako etxe bizitza soziala guduz egin herriko gaztiontzako. Eta herrizen utzi dauzen lokala prestatu, herriko gaztiek enpresa txikiza sortuteko. Bermiotarrez berbetan dakigulako gara euskaldunek. Aurrera ba gure berbetien. Auzoetakupe Bermiotarrak gara, eta parte izan bi gara danatan. Kirola dela eta herritarren ardurek eta beharrizanak guduz jakin. Herriko talde desbardinekaz batera lan egin. Proiektu bat daku eta seriotasuna singuriar. Hemen dano daku berbie. Gu, gauzen lekotik be? Proiektu honen alde, Bermion alde ingu. Horretarako, danatarako, gure hautagaize Xabier Legarreta da. Bermiotarrokaz. Bermiotarrezara, baerdu geuaz, udaletxera.